Ze bentaja eduki ditzake zue bizitza zuk erabakitzik. Bueno, hasteko, inorrei ezin jozu bota ardura, non ezten zue buruai. Niozu, ni bezala ez altza torri honea ikastea. Ez altza izaki bat, aragitan dona, non konturatu itentzan zutaz. Konturatu itentzan ze gauza itentzun, nondik intzun, noiz intzun, zertako intzun, zertik intzun, edo etza konturatzen. Zakurran putza etza konturatzen. Askotan ez da interesatzen konturatzea, eta hau da gaiztu haura da, eta gaiztu hau da, eta denane kontra dozte, eta segi. Aukeratu inbertzu. Edo biktima historian segi, edo zure buruan arduradun izan. Altzun neurrian eta onartute ikastea torri gala. Irristin berko zu? Ez dakitin berko zu, ingozula ziurtatzen zatut. Ez dut inorri zautzen bere biria zuzeni jaio denetik haudanik inbertutena eta bate inongo ez arazo eta dena zoragarri jontzaiona bate minik hartu gabe eta minik eman gabe kontuz, minik hartu gabe eta minik eman gabe. Ez dut inorri zautzen, zuk izautzen zu, agian zuza, ez dut uste. Ez dakit zeintzan, baina ez dut uste, ez dut inorri izautzen. Izautzeu jendia hoi esaten duna eta aitatik urruti. Bai, ez urretan nahi dira. Oan, norbait ezautzen mazu, dena zoragarri jontzaiona, dena perfecto, eta beak alabizituna, erne, Ze badau jendia, badaude, numeros maestro esaten dina, bat, bi, iru, hoi dena badaude. Eta bizitzan ikaragarrizko doaiak joten dira erakusten, eta niños kristal, eta gauza asko do, niños indigo, gauza asko do, oan, dena zoragarri bizitzauteaik. Bat ematarra batzen mazu, jakin, azien mesedez, eta hola, guztu ingo bideo bat. Arekin deskoitzen maza. Zure erabakiak, zure barrutik hartzen bat jozu, zuta zarro bukatuko zu. Batzutan asmatuko zu, beste batzutan ez. Zuta zarro egon nahi zu, bai, edo ez. 80 urte juzunin zen nahi zu esan, bizi bali maza. Zen nahi zu esan zutaz. Besen nien unadoreik euki eta nementea gainditu zen, eta nementeak nahi zu nahi nun, bale? Aukera bada, Edo, haizu, ni alno guzia saiatu nintzen, nire barrua entzuten, nire barrua lantzen, nire indar guziakin, batzutan indar gehiokin, beste gata minio, ze gizaki jaga, 24 ordot jugu, lorein berdugu, eta eskansature bai, eta helikaturein berdugu, eta hankare sartu berdugu, denbora berda, hanka sartzeko eta rekuperatzeko, eta bar. Zerta zengo zazu arro? Ni saiatu izanaz. Saiatu alimana, ja arro. Asmatu baut, ze jarri, podiuma, jarri. Ez dakit, minio, saiatu. Mezizu, saiatu. Eta iritsiko za, iritsi bertzunea edo euskalo, zein edaki. Ez pasa saiatzen, bakizu zer daun, ja bizitio zu. Venga, animo.